Irudi hauek ikusten dituen edonork, pentsa dezake gazte batzuk dantzan ikasten ari direla. Baina zalantzagarria izan daiteke. Ez zeregin horretan batzuk bestea baino beto aritzen direlako. Baizik eta gazteak, dantzan ikasteaz gain, aldi berean beste zerbait ikasten ari direlako. Hizkuntza gutxituei buruz. Elgoibar Zizurkil Donibane Garazi eta Irlandako 14 eta 16 urte arteko adineko 32 nerabek parte hartu dugu gazteak eta hizkuntza gutxituak izeneko proiektuan. Egitasmoa, Europar Batasuneko Erasmus Plus programari esker garatu da. Proiektuaren asmoa izan da hizkuntza gutxituek bizi duten errealitateari buruz hausnartzea. Gure inguruan, gertu-gertutik esagutzen ditugun esperientziak, elkarren artean partekatuz. Euskaldunon kasuan euskara, eta irlandarren kasuan gaelikoa. Proiektuak fase ezberdinak izan ditu. Lehendabizi, Elgoibar, Zizurkil eta Donibane Garaziko gazteok Donostian elkar ezagutu genuen. Harreman berriak sortzeko baliagarria izateaz gain, esperientzia garrantzitsua izan zen bakoitzak euskararekiko zer nolako harremana zuen jakiteko. Lagunakin, pues, batzukin beti euskara zitzaizkien, baina gehienekin ibiltzen naizekin beti erdera zitzaizkien. Tartun bat, ja, nolaitura hartutak hau, nahiz eta batzutan saiatu aldatzea, pues, ez da igua tartzen, beti erdera batatzea. Nik nire lagunan artian, daskat bos lagun, beti euskara zitzen dugunak, baina, klaro. Besteko herria osoak, daka joera beti erdera zitzaizkien, azkenean besteko herria osoak initzegetenako erdera batzen gira. Osa, nire euskaz itzita guztien zain, baina ez zaitateatzen naturalki ze okiutan abartela zitzitzea. Azaroan Irlandara joan ginen, Galwayra, eta han aste bete pasa genuen, hizkuntza gaelikoaren gaur egungo errealitateaz jabetzeko. Osa, gauza asko ikasitut, ba ez dakit, pentsatzen nuen igual gaelikoa, ba, pixkat aspergarria, ez dakit, nola, zan oso ezaguna, ba, pentsatzen nuen, ba, izango hor hizkuntza bat, baino han erakutsi ziguen, ba, kultura oso zabala dakaela, eta benetan banitzako oso harrigarri izan zan. Kei josa, dala zeintzea. Iz misa nire kasun harriet, dala nire izen harriet da. Eta aito, pagarkatu, mahu dala gueldan, ondo egina. Irlandako egonaldiaren ostean eta hilabete bat pasa ondoren, abenduan Irlandako eitukatu zitzaien guri bisita egitea. Toki eta ekintza ezberdin eta ugari burutu ondoren, bildu gintuen gaiari heldu genion. Alegia, hizkuntza gutxituei buruz hausnartzeari. Baina orain kuba libre esan beharrean, airazia. Zeregin horretan eragin handia izan zuten Beñat Garaiok planteatutako dinamikek. Gure artean, euskara eta gaelikoarekiko jakin mina piztu zutelako. Gaurko saioa hizkuntza erabilerari buruzkoa da, edo izan da. Helburua zen ideia batzuekin eta jolas batzuekin ikustea zergatik iristen garen ohitura batzutara eta gero zer egin daiteke ohitura horiek aldatzeko. Eta bueno, ez dakit horretaz ohartu diren edo ez dakit beraiek aipatu dituzten konpromiso horiek hartuko dituzten eta hizkuntza ohitura bat gutxienez aldatuko duten, baina espero dezagun saio honek behintzat horretarako balio izana. Dinamika hauei esker hainbat gauza ikasi ditugu. Batetik, gaelikoari buruz sentsibilizatu. Bigarrenik, euskara zaintzeko arduraz jabetu. Galdetu ze izen duten besteek, bale? Joska, Kiko Iñak. Kintana. Zein da zure izena? Eta azkenik garrantzitsuena. Hizkuntzei, baina batez ere hizkuntza gutxituei, behar bezalako balioa ematea. Orain, topaketak amaiturik, ezin dugu katu guretzat, maila pertsonalean, esperientzia ezin hobea izan dela. Hizkuntzaiko kriston jakimina piztu zait, eta oain daztakit. Hor barrun daztago batzuk hizkuntza ikasteko, eta hori oso positibo ditu zen. Hortzako kriston esperientzia izan da bai pertsonalki eta euskararekiko, eta nire guztet
gutako edozeinek esagozula berri zerri gatzen. Baina oraindik proiektua ez da bukatu. Orain, zaiena iritsi da. Gure artean euskara erabiltzeko konpromisoa hartu dugu. Eta horretaz gain, truke honi esker ikasitako guztia zabaldu nahi dugu. Edo hobe esanda, zabaldu behar dugu. Ba, adibidez, orain lehenengo hitza pertsona ez ezagun batekin, ni behintzat euskeraz izaten zehazen ez. Gehore launekin erderaz ez zitu gaue, ba, igual euskeraz erantzatea zu izkuntzaz aldatzeko eta... Konpromezu gehiago, ba, adibidez, han ingenitu noitura txarrak adibidez zute ginala erdera zerretze ginanen, hola, eta konprometitu ginen aldan guztia euskera zitea eta saiatzea ohitura txarroik ontzen. Jakin badakigu lana ez dela erreza izango, baina topaketa hauek behar adina indar eman digute zeregin horretan erantzukizun osoz jarduteko. Euskararen erabilpena gehiago sustatzeko. Eske, erabilin bardola zo besteik. Ta guk ezpada erabiltzen, ba, euskara galdingoak eta kontuatzen naiz euskara galduzkeo, ba, gure izaren parte dela galduko genula. Uste euskara Euskal Herri barruan ez dela bakarrik hizkuntza bat, euskara ekartzeu beratzetik kultura bat, euskaldunok zehose berezio kitzea guan da, nik uste euskalduna izatea eta euskara jakitea batean joazela. Nik uste azkenen dibertsitatea inoiz ez dela txarra. Horge, demoztin, hizkuntza berdinak inizite batzu da mundun animale bakarra goazan bezala. Dibertsitatea nik uste beti hona da. Euskara bian ditzeko dian proiektu guzti ongitorri dira. Eta nire ustez, ba, adibidez dago oso ekimen hona izan da, eta zarantzega begin beharko zion. Guretzat, zentzu handiago hartu du orain hartzeren esaldi ezagunak. Hizkuntza bat ez da galtzen, ez dakitenek ikasten ez dutelako, dakitenek hitz egiten ez dutelako baizik. Jarrai dezagun hizkuntza gutxituekin batera dantzatzen. Gurekin batu nahi?